Epa, elondoko mengo de bueltan, orain honetan Minecraftekin ikusten duzuenez, pizka bat ibili naiz gauzak egiten, bai, kristona beria egin dut hemen. Hau utzi dut prest, hemen gaurko zaion egiteko pizka bat, lur eremuak, landa eremuak. Ikusten duzuenez ere, teiatua, egin diot kristona beria, orain bertan gainera. Ikusten duzuenez teiatua be, bukatuta dago. Azkenean utzi dut lan, zeren eta jarraitze eskaiak gora egiten, ematgo zuen gehiegi. Eta, bueno, biharko egunean behar bada bigarren solairu bat, egin daiteke, baina, momentuz, hor nire ustez ondo dago, nire ikuspuntutik. Hau file txikitxo bat izan da, Itxoin, ingo dugu dira batetan aldaketa hau, a ver. File txiki hau. Hola, nobeto, politago. Eta hemen be. Hotxe. Venga, listo. File txikitxoro ikusten dozenez, bai, lur mugimendu asko egin dut. Baita ere, egon naiz egiten lehenengo geratxoa, lurbean dagoen lehenengo geratxoa, izan dela baulen gelatxoalan organizatu dut, nik uste, nahiko ondo. Ikusiko da gero efikazia eta bar, hasi behar nez gauzak ondenak hartzen eta bar, pizkanaka. Baita ere utzi dut lurreremu hori pentsako ja animalien guneak prestatzea. Baina, pizkanaka pongo gara. Gaur saiatuko gara egiten landa eremuak, gutxo gara lau edo ost, gutxi nespat bakoitzeko edo. Bale, saiatuko gara pizkat itxaso barrenera sartuz, erdira jo edo, eta gero aurrera joanez, beraz hasiko gara harri honekin, eta aurrera egingo dugu, astiro, lasaitasun osoz, bale? Uretara joitzen, bai, uretan, josita igual hobeto. Jup. Kauen, gero kenduko dugu, lasai. Igual, hemen ia nahiko ondo dabil, Agusti aurra da. Holan ez gara larritu behar, hau izan ez etxe ondoan, ez gara larritu behar, zera, ur blokea egotea landa eremu erdian, eta ez dugu, tamaino limiterik, horrek asko lasatzen duela gauza. Orduan, pizkat gehiago, bai, bada espada. Egingo ditugu, bi edo hiru orain dekoguna, garia, beste bi edo eta hiru azenariontzako, beste bi eta hiru patatentzako, eta gero kalabazak eta mailoiak. Orduan, lasaitasun osoz, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, 12, 13, 14, 15 adibidez. Ikustu dut ja, nahiko 15 bider, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Adibidez, nik uste dut hau lurreremu nahiko potoltsoa daun, da 50 kubo. Polita ez, lurreremu nahiko haunditzu, Hortxe. Gero hemen, hau beteko dugu lurraz. Behar badugu lurra dekot, egin dudan mugimendu horrekin, lurra daukat. Moamos, flipatzeko. Horantxe. Gero larrituko gara. Zera, hau hemen sartzen ja hasiak eta dana. Lehenengo prestatuko ditugu. Eta gero ja. Txup. Hau etxaurrean egunero ikusteko dau, super ondo. Super polita. Leiot. Ia. Hortxe. Eta gero jarriko dugu hortik frame bat dena landaren zer dekoen daukan. Ja, liatzen naiz eskorarekin.
Neu bakarrik. Ondo doa. Ba, bi estak, ez pentsa. Estak eta piku. Vale, ondo. Ostia. Ikeratu da ia harri gabe. Pentsatzen nuen bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen hor kenduko diot bat ere. Eta holan izango dugu erdian, bi bideko zera. Bidetxo bat. Hortxe, primera. Eta ja gaua heldu da, ia. Bueno, suerte zogea badeko gu. Beraz, primeran. Hortxe. Eta honetako harri gehiago beharko dugu. Pentsatzen nuen nahiko txartu dut, baina, ostia. Azkenean motz eratuko naiz. A ber, egun sentia bukatu da. Ordua, eguzkia bera, astiro. Lasaitasun oso, eta guk afaltzen lasaitasunez. Hoi pizkatxo bat, hoi tartekoa. Agur, eguzkia. Gau bakarrik login daiteke. Badu ala. Eguna joan data. Zer txartu abesten dudan. Are gaio estarrerekin kaskata. Vale. Ondo, jarriko diogu hor. Mira, alako gauza hundia dekogun hemen eginda. Jode. Ondo. Gabilondo. Holakoak behar dira. Jo, honetako bat gautxeko igual sobran dekogu, Igual gehiegi pasatu egin naiz. Tamaños. Garia, patatak. Eta falta zaizkigu azenarioak, meloiak, eta zera, kalabazak. Kalabazak ematen dizkidate nire normalean, beste landatu baino gehiago ematen dizkidate. Baina, bueno, tipitapa, korrika. Azte honetan nahi bilaldi hau. Alako lokuroia. Upo, oso na togute. Hortxe. Lalaran, tarataratam. Vale, ondo doa. Vale, primeran. Ordun. Ez dugu emango, bera nivel forro. Ba, momentuz, joango gara hasien bila. Eta gutxenez kalabazak honek harriko ditugu, eta bestean garia, eta gero ba, pizkanaka aurrera joango gara. Hau lan, hemen dikona. Hau hemen, prest, eta hauek. Vale. Hauek kanpora. Eta guzteo be. Guzteo guretzat. Eta orain hau konponduko dugu oso era harin batetan. Eta lan ja utziko diogu elegante. Behar bada horrerago portutxoa behingo dugu, Osea, denborarekin portutxoa egin egin dezakegu etxeari. Hor, elegante usteko. Portutxo batekin hementxe bertan adibidez. Etxe propioa, portu propioarekin, osea, ase nivela. Mesedez.
Haze nivela. A ver. Vale, jode, zenbat kalabasa hasi dira bat, Vale, ondo dago orain, dena ureztatuta guztita dagoelako, orduan, ez dago inolako arazorik, ez da joango, ez da kenduko, ez da jauziko, ez da ezebez. Abitu bai. Horleri zaio ondo eltzen, bueno, teorian ondo eltzen zaio denari, gune guztiari. Guztia ureztatuta bait dagoelako. Hortxe. Bueno, hemen ja izango dugu garia, aspertzeko, Gariek egiteko urtuko zaituzte. La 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 la. Eta kalabazak behin lortuko ditugu. Hortxe. Horan. Amaitu zait. Jongo gara bat egitera. Bestoa txarto, Batere txarto. Para. Burdin asko aia ingo diogu ja, bide batez. Holantxe. Hortxe, eta orain hemen sar dezakegu hau. Eta hau, soberan izan dugula. Tuze polito. Lortuko dugu garia, aspertzeko. Eta gero horrelago behar bada, beste bat egingo du, baina ez dut uste patatekin eta senarioekin lortzen ditugunean. Hau izango da lokuron del siglo. Lau, bost, bost egin dudala ematen du. Vale, orduan, hemen kalabaza. Niri kalabazak emateko. Hemen lerrotxo bat, eta hemen beste lerrotxo bat. Bat utzi, eta hemen beste lerrotxo bat. Hortze. Bat utzi. Honen arazoa da, atzera eta aurrera, bai atzera bai aurrera egin dezaketela, eta ez da guztiz perfektua, baina bueno. Hortze. Gutxienez gauza da guztizko zer izate, adibidez kalabazak ez dute askotarako bario. Baina, bueno, gutxienez izatea minimotxoa, Hor Minecraft pertsona, Minecraft sale bezala. Vale, ordun, joango naiz igual harri gehiagoren bila, behar bada, eta orain txetxuliko naiz, bale, launok? Orain arte... Bueno, launok, bago de bueltan, a ver, lortu ditut hiru estaketa piku, bale, banekien egon nintuela hortik. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, amar, amaika, amabi, amairu, amalau, amabost, eta beste bat hemen, gero lotzeko ondo, eta arazorik gabe. Hau kenduko dugu, eta orain da amar ona, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, amar, eta beste bat. Eta orain, ona. Ui, hori iaia lurra da berriz, hostia. Justito, Ondo, vale, ondo doa hau. Ondo doa, primeran. Eta orain bestaldera. Eta behar bada ingo dugu hemen beste bat, izateko ja soberan. Txop. Aritzen batzen, taratam. Hau, eta hau. Bai. Eta orain ona. Pom. Astiro, pizkanaka.
Hartuko dugu beste bat, beste stack bat. Vale, primeran, eta ingo duguna behar bada da hemen beste lerro bat bota, eta ona bestilera bat bota dezakegu. Eta ja horrekin nik uste nahiko soberan dugula, denarako, guztitaz izateko. Beraz, hor. Hor erdiko atxartu egin dut, baina, bueno. Ja, hola nutxeko dut eta listo. Berdin dago. Vertikalean bi banatzea eta horizontalean ez itxusi geratzen da. Hombre, egin dezaket, kendu eta dena bat ara mugitu, baina ez dut gogorik. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, 12, 13, 14, 15 eta bat ona. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10 eta azkenengo estaka. Ostia, es que claro, hemen da, joder. Txarto egin dut. Txarto egin dut. Txarto egin dut. Lararan. Lararan, lararan, lararan. Lararan, ton, tireton. Haze torpea naizen. Vale. Zabaleran 10 dira. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10 eta atria. Vale, hau ja, fuera. Vale. Orain bai. Hortxe. Eta hortxe. Eta orain bai, 15 gora. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eta bat opari behar dugula, hau bukatzeko. Ondo. Ondo, Gabil, ondo. Jajar. Hortxe. Eta horien bestaldera. Tuko dugu, janari pizkat. Gure landare muak ordo aste. Este hemen bina daude. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Bat gehiago hemen, eta orain gora. Vale, oso pizkat justu, honetaz, ez pentsa. 15 oso horatuko zaizkigu bakarrik. Ez da txarto. Gero beharko dugu bideo egiteko animalien eremuetarako, baina hori ja urrengo saiorako materialak prestatuko ditut. Egurra, lurra eta barrekoak, eta ja urrengo saioan ingo dugu zurazki animalien eremutxo hau. Beharko ditugula, behiak eta behiak berezki beharko ditugu. Horrelan, lurra hartuko dugu, beharko dugula, lurrak bai ditugu. Ez dakit zemat beharko dugun, egia esan da. Nahikotxo. Espero honekin soberan izatea. Pizkat ez tarrian horitzen duzuenez, pizkat lehertuta dakat. Eta azte honetan be, potente dator. Osea, ez dut jakin nahi, non amaituko dudan, azte denean. Gainera, Atletik Barça finala, Atletik irabazten badau, ba igual... Zera, Hostia, kamera jarri, hori grabatzen dau, kamera jarri behar dudala grabatzera. Igual, hori, Atletik irabazten badau, igual ibilaldian amaitzen dut goizean zehar, eta ez naiz etxetik pasatzen gauean, nor daki. En fin, hau bukatuko dugu, eta ja, gaurkoz nik uste... Hau, pizkat luzeago, besteak baino pizkat luzeago izango da, baina, bueno. Berdin dau, pizkat luzeago da izatea. Bueno, nire ikuste hau egiten be, ez da oso entretenigarria behar bada, baina, bueno.
noizbaiten egin behar da, eta tokatzen denean tokatzen da. Saiatuko nahi zer mozten, orain, editatzen jartzen nahi zenean, eta zer kendu alba dut, kenduko dut. Da gona da. Txop, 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 txop. Espero dut laburez geratzea. Bai, klaro, gero argia jarri behar dut, klaro. Bidean zehar bestera. Top. Top. Bestera izaki txarrak entorriko dira ona. Eta ez gugu nahi hori. Beraz, argia jartzea garrantzitsua. Gara joango gara. Eta... Ui... Protsatuko goiteko atortzila batzuk. Hortxe, eta listo. Pitin bat gehiago. Venga! Hortxe. Bueno, holandoa gauza, urlengo saioan saiatuko gara egiten animaliena, lehen komentatu dudan bezala. Ea zein geratzen den, hau pizkanaka bukatzen joango naiz, eta nik uste gaurkoz utziko dugula bestela gehiagi luzatuko da, nahiz eta neu gero atalen bat moztuko dudan, bueno, ez egiteko hain luzea bez. Bueno, hemen erabiltzen ere zein lur kantitatea flipatzekoa da, ez pentsa. Nik nirearekin flipatzen dau bakarrik. Vale, hortxe. Bueno, besterik gabe, hemen geratuko naiz hau bukatzen eta ikusiko gara horrengo saioan. Hau laugarrena, horrengokoa bosgarrena. Eta behar bada, hemendik gutxira pentsatu dute egitea Cities Skylines-eko bosgarren saioa, azkenengoa, pentsatu dute egitea zuzenean, bukaera pizka bat epikoa edo kolosal emateko, ez? Berez jokoa merezi duena, hau da, joko oso ona da, asko gomendatzen dudana, gainera. Bueno, nik uste merezi duela zuzeneko batekin bukatzea jokoa. Orduan ikusiko dut, eta esango dizuet nondik, nondik, hau da, eguna eta bar, Twitterretik joango naiz esaten, betiko lez eta bezala. Betiko lez, jaztut, ez tekit ez zer esaten dudan. Hori, besterik gabe, espero dute gustuko izatea gaurko saioa ere, gustuko izan baduzue, bakizu izan baduzue, eta besterik gabe, urrengo lote lagunok, hau.